Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean kibien inguruan solastuko gara, horretarako Kibisat enpresara joan, eta Maite Urrozek azalduko digu ze aurrera pauso eman duten, kibiak sailkatzeko makina handi bat ekarri dute, eta berak erakutsiko du nola aritzen diren lanean. Ondotikan, Garra Basozainarekin egonen gara eta berak ere azken berriak edo zein den egoera momentukoa erreka eta basoena azalduko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko, Ugaldeko baserrira joanen gara, Gartzainera, eta Jon Elizetxek kontatuko digu ere, bera Amaia Iturriarekin batera, zertan dabiltzan. Saioaren hasieran esan bezala hementxe gaude, Maite Urrozekin, bera Kibisat enpresako bazkidetako bat dugu, Lander eta Landerren lehengusu Josebarekin batera, eta badakizue, Kibisat enpresa kibi bi bekin, bastan bideasoako kibiak, aspalditxotik urte kuadria dire hortara dedikatzen direnak, eta gaurkoan Maiterekin gaude, beste batzuetan Landerrekin oten gara kanpoan, eta gaurkoan Maitek azalduko digu nola aurrera pausu bat egin duten, ez da aski gaur egunean kibia biltzea, fruitua izatea, baizik eta saltzeko edo komertzializatzeko, pixko bat kibi hori sailkatu behar da, ez? Eta leheno egia esan, zuek kibia bai biltzen zenuten, baina sailkatze edo tamaina hori ez zenuten zuek egiten, ez? Ez, beste enpresa batek egiten zigun. Batez ere, sailkatzea gauza bada, baina batez ere konserbazioa. Kamara hondik behar dire eta, guk orain arte ez dugu inbertsiorik egin. Aurten egin dugu eta, hasi gara, poliki gure produkzio zati bat hemen sailkatzen, konserbatzen, eta gero hemendik kajatan sartzeko eta hemendik saltzen dugu. Hori da. Kibi fruituak duen ezaugarri bada, temperatura konkretu batzuetan da zetasun batekin, ongi irauten duela, ez? Zuek jokatzen alduzue, eskaeran arabera pixka bat mantendu, ez? Bai, guk, dena batera biltzen dugu, zeren gero azaroan horma etortzen alda, eta orduan inbarda dena bilu, kanpotik, eta dena altxatu dena batera. Dagoen bezala, ez da saltzen hileak entzen zaio, pixkot garbitu, ostoak eta entzen zaio, orduan behar da toki bat. Eta, hau da, pausu bat eman duguna urten, bino, beharrezkoa zela. Bestenaz, gelditzen ginen zintzilik bezala, ez, erdizka. Eta, gauza bada konserbatzea, eta bestea bada, pixka bat kanpora edo konsumitzaien gana saldu aurretik, eskaera egiten dudikan, jendeak, pixkot nahi izaten du, kibi guztiak ikusten dugun bezala ez dira igualak ez, tamaina aldetikan, eta bezeroak nahi izaten du pixkot, sailkatze prozesu batetik pasatu izatea ez? Bai, guk ala ere ekologikoan gaudenez simpleago egin dugu, elkartu ditugu binaka kalibreak. Bestenaz, kalibre batetik bestera 5 gramo besterik ez da, eta hola begibiztara ez da ikusten, ez? Baina bai, denetarik bada, jendeak nahi izaten du batzuk nahi dute handia, besteak txikiena, horrek, gustua berdina da, baina azkenean biztatik jaten da, ez? Erraten duten bezala. Sailkatze makina oso konplexua dugu, ez? Badu bere gauza. Ez da pixka bat irudietan ikusentzuelek ikusiko dute, baina nola da prozesua pixka bat sailkatze prozesua. Lehenbizkoa, guk 300 kiloko palotetan biltzen dugu. Orduan, bolkatzen da, palota, makinaan, eta gero zinta batek eramaten du zepillo batera. Batera ez, metro eta pikoko zepillotan pasatzen dire kibuiak eta hortan hilea eta ostoak edo zikinkeriak entzen zaio. Gero alineatzen dire eta hortan alineazio bukaeran pisatzen du. Eta sailkatzen dire pisuaren arabera. 75 gramotik bera baztertzen da zumorako, industriarako. Eta hortik 10 gramotik saltatzen du
hori kalibre batetik bestera. Eta handienak 150 olako izaten da. Eta bitartean, pues, 5 kalibretan. Eta zuek, bera sailkatze horretan, zuek zuen baldetxo horretan bildu, eta beste kutxa handi hauetan bota ez? Hori, guk bi pasada ematen ditugu. Ja, orain lehenbizko pasadan egiten dugu garbitu eta kalibrez gorde. Eta gero horrela badakigu zenbat kilo ditugun kalibre bakotxatik. Eta ja gero hortik eskaerak daudenin, orduan atetzen ditugu bakarrik behar ditugun kalibreak eta hortik ja kajatan sartu, paletizatu eta bidali. Bai, garrantzitsua da ez, azkenean zuek ziklo osoa ixtea, ekologikoan izan da, beti ere esaten da ez, garrantzitsuna dela, kilometro zero deitzen den hori ez, ahalik eta prozesu osoa bertan egin, leheno kanpora behaltzen zenuten prozesu egitera, buelten igual hartzen zenuten, eta bidean gauza asko hartatzen dire, eta hobeda kontrolpean egotea dana ez, azkenean hori da helburua ez? Bai, helburua, kostoak murriztea, baina batez ere ekologikoki ere izatea prozesuan, ez? Bai, guk kanpora eramaten genuen, hor sailkatzen zuten, eta gordetzen zuten, eta asko bueltatzen zen Nafarrora. Orduan ez du zentzu askorik, eta azkenean inbertsio handiak dire, eta pentsatu dugu, hainbeste urtez kiwiak oizten, baina beharrezko pausua zen. Urte pila bat azkenean ekibekin lanean, eta baita ere dela urte batzutik ere sagarrondoekin, eta azkenean bertako konsumitzaileok badakigu ez, Baztan Bidasoko kibia, bertan ekoiztutako kibia, garrantzia eman bartzaio ez, fruta oso osasungarria da, oso osoa da, eta urte osoan zer jaten joaten dena ez. Bai, guria hemen Frantzian eta Espainian eta Italian ekoizten dena neguan saltzen da. Eta urte osoan ikusten dugu, zeren gero udan guria bukatzen denean, Nueva Zelanda eta Txileko kiwia sartzen da merkatuan, horregatik kiwia urte osoan, baina bai sasoikoa orain neguan erosten dena da. Eta, prozesu honekin ja gero geratzen da, eskaerak arabera, zuk esan duzu ez, bezero guztiak ez dira berdinak, ez, batzuk galdetzen dute handiagoak, bester igualtzaile nahi dutena da ekologikoa izatea, eta orduan da gustuaren arabera edo beharran arabera zuek ere eskaintzen duzu ez? Bai, beharra eta prezioa. Handiena garestiena saltzen da, baina ekologikoan jendeak ez du nahi izaten normalean sobera handia, zeren ematen du ez dela ekologikoa ez, zerbait sartu diotela aizatzeko. Arbolak denetarik ematen du, baina beti erdiko kalibreak da gehien ematen duena. Eta prezioaren gatik igual, txikiena ongi saltzen da, hori bolsatan, kiloko bolsatan sartzen dugu, eta baita ongi saltzen da. Eta bino gehien saltzen dena da justo gehien duguna, erdikoak. Eta zuek saiatzen zarete lehenbailen sailkatze prozesua egiten, edo ez da horrelako prisa izaten eta eskaeren arabera egiten duzue? Guk, lehenbizkoa, hasieran egin genuen zati handiena, baina, gelditu zen zati bat egin gabe, ez dugu garrantzi handirik. Bai, egin behar da, gogorra dagoen, berdea dagoen bitartean, bestenaz gero ondatuko zen gehiago makinan. Baina, segun saltzen dugun arabera ere egiten ahalko zen. Urten ez, izan du da pixu bat esperimentua edo esperimentu serioa ja lehenbiziko kosetxa edo usta induzuena sailkatu ez, eta hurrengo urterako esperientzi gehiago eta aixago dena ez. Bai, justu hasi gara koizpen txikia genuen urtean, eta ongi da martxan jartzeko eta denak berria gara hortan, orduan ongi da, ez, gutxiago izatea urte batez, eta justu hurrengo urterako begira, espero dugu gehiago izatea, eta guk ere martxartua eta azkenean ohiturak ere hartzen dire. Horrela, ikusten duzue, Kibisat enpresa, Baztan Bidasoako kibia, hemen ekoizten den kibia badugula, ekologikoan gainera, kilometro zero eta zirkuitu laburra dana egiten duena, eta guk gustura janen ditugu zuen kibiak, eskertzeko da bertan ekoiztea horrelako fruitua, eta zuek, hurrengo urtean, benetan ekoizpen potente bat baden, eta ongi moldatzen zareten kibia sailkatzen. Eskerrik asko Maite. Eskerrik asko zuei, etortzeagatik, agur.
Bigarren atal honetan garrarekin gaude, badakizue bera Nafar gobernuko basozaina dugula, eta bueno, garra, badakigu ez, azken finezuek denetarik tokatzen zaizu egitea, baina abenduko sasoi horretan uholde edo euri asko zuen, ez dakit ze kalte indituen edo ze aipatzen aldi guzu horren inguruan. Bueno, kalteak izan dire Beitiago, hemen gure eskualdean Beitiago eta gehiago. Bortziri aldietan eta Errekan Baztanen baino gehiago. Bueno, Baztanen ere izan da zerbait, baina Baztanen herrietan, Elizondo eta Erratzu izaten dire herri kaltetuenak hor libratu zen, justu. Eta gero, bueno, mendiko pistetan eta leku horietan kalte batzuk izan dira Baztanen, ez esageratuak, baina izan dire. Eta Beitiago eta bai izan dire Errekan, bueno, Dozteben eta Atrazen, bidasoa Atrazen dexente, eta bueno, gero beste herri betuten ere bai. Gero ere ez garrantzitsua izaten da erreka, ez? Erreka bere izugarrizko aldaketa hartzen du, uholdek eurite handiak direlikan, eta horrez egit errekan arrantzatzen da, eta bereziki bidasoako zonalde hortan izokin arrantza, ez? Hor ere ditu zenbait kalte, ez? Bai, hor dugu akizuen bezala Nasako beran, Nasan puntua hor dago, izokinena, eta bueno, errekat Atrazen hortik, eta intzuen kalte desente. Bueno, hor badire gauz batzuk, eta nola erreka sartu zen, ondatu ziren zen haunit gauz. Eta bueno, ascensore bat bada, eta bueno, badire gauz batzuk horiek denak ondatu ziren. Baina bueno, gaur egon ja moldatu dire, eta konpondu daude ongi orain momentun da, bai. Ja lehen bezala. Eta bueno, pixka bat urtean aurrera goaz, hilabete segidan pasatzen dire, eta iza sasoia, iza sasoia beti ere garrantzitsua izaten da ehiztarientzat, eta ezagite momentuan ze balorazio egiten alduzue ehizaren inguruan. Bai, urtea hasi gara orai, baina iziko urtea ja, bueno, kontuten hartzen dugu hasten dela uda inguru hortan, media bedakin eta hola, eta, bueno, zenbait gauz ja pasatu dire, usuanak eta espaldi, eta, bueno, Gorrana orai ja pasein lebetean akitu zen, eta, bueno, bertze batzuk, bertze modalidade batzuk, badire oiniken hor daude ez, urrengo lebete arte. Eta, bueno, Gorra urte arrazona izan dute, bueno, historiko transmititu dakute, badaude denetaik ez, baina orokorrean generalian nahiko ongi. Eta basurde izilariek eta hola, bueno, badakigu denek nola dagoen basurdean afera, urtetik urtera gehiago bada, eta, bueno, basurde taldeak ongi, konten. Eta nekazariek eta hola, bueno, nahiko aserre, kalte desente dire egiten basurdeak, poblazioa badaie urtetik urtera gehiagora, eta, bueno, afera hortan dago. Ez dakigu noraino ailegatuko den hau, batuten natura berean egiten du, batzen du gauze bere lekuen, eta ez dugu inorek nahi, baina estudiok eta erten dute, poblazioak segiten badu gehiagora eta gehiagora, haunitetan gertatzen dena da, hori pixket estabilizatzeko, bada posibilitatea, ez dut erten hori izan bar dela, baina aukera bada, sartzea, ez du depredadorrik naturalek, basurdiak, bakarrik ehiztariek, orduan sartzen alda edo zen gaitza bat, ez? Eta gaitza horrek egiten duena da, pixkete negurtu eta poblazioa bajatu, eta batuten arriskoen patzen aldu. Ikusiko da ze pasatuko den. Orkatzan aferankin, orkatza kortuaren gaia, badu gaitze bat, ez da hemengo gure eskualdeko da nahiko berria da, Europatik heldu dena. Atrazena hasi zen orain dena bizpiru urte, Europa iparraldean, eta hasi gero eta beitiago, eta jagatu denet. Orden nolako gauzek gertatzen dire. Basurden kasuan ala da, ehiztaria konten dire, haunitze izatzen dute, baina ere izatzen duten guztia ez da nahikoa ez, ikusita ze kalte egiten dituzten, eta badirudi populazioa izugarria dela, eta ez dela sumatzen haunitz jaitsi denik ez.
Bai, hoi da, sensazioa hoi dugu. Falta da temporada kitzeko ja ez da uniz falta, izpiru aste, eta, bueno, hasieran normal den bezala hasi ziren arras fuerte, eta, bueno, ondarra aldera ja, normalian, bajatu iten da, iztariek taldeak hilten dute xente guteago, baina aurten, pues, eske dire, izaten duzte aste burek hasierakoak bezalekoak. Eta, bueno, pues, horrek nahi du, argi dago, badela, basurde uniz bada. Eta, bueno, pues ez dakit, afera momentu enten, hola dago. Eta, bueno, bukatzen joateko baso zain bezala, bueno, basoa da garrantzitsua, eta basoa zaintzeaz gain, basotik ere tekinak atera behar dire. Eta badago egurra, ez? Egurra asko behar izaten da ere, eta horretarako, bueno, zonaldeko herritarrak baliatzen dire, egur loteak erosteko. Ezagite egur lotearen joera nola doan, urtetik urtera gehiago den, mantentze den, ze fasetan dago momentuan. Pues, mantendu, baina pixka tiratu goiti aldera. Azkeneko 5 urtetan, pasaden urtean izan zen haizea bota zituen arbola honitz. Orden nabaritu dugu pasaden urtetik aurtenera eskaera gutisago izan dela, zeren haunitz partikular batuen arbolak, probestutu bere arbolak haizea bota zituenak pasaden urtean. Baina tendentzia azkenek urtetan badai egoiti, bueno, jendeak gustatzen zaio lurreko zo izatea etxean, eta gero, bueno, pues badakigu, ez? Gasoiak eta gasak eta gauzoiek nola, eta argiek eta nola dauden. Haude arras garesti, eta nahizte egurrek izan bere lana, pues bota, moztu, prestatu, etxerakarri, badu bere lana, baina, bueno, azkenean ekonomikoki atatzen da hobeki. Eta gero, bueno, jendea probatzen duena ere, horko berotasuna, egurren berotasuna ez da berte berotasuna bezalekoa, ez? Zego xogo da, eta, bueno, pixkaten engantzatu iten du horrek. Eta ez egite momentuan ez egit, ze fasetan den, loteak markatu dire, nola dago egoera? Bai, hemen gure eskualdean, baztamala nekatago hortzirietan, udal bakotxa, herri bakotxa badugu ohitura bat, baztango kasuan ja markatu dugu denak, eta hortan, dena markatu, eta orain aidire botatzen ja, urrengo urterako. Orain bota, aldutelaik atrako dute, txera eraman, eta urrengo neguko ja pres. Eta orain hasi gara markatzen ja, urtero iten dire egurloteak, eta gero markatzen dugu ere bai, udal bakotxako du plana daitzen digune, bada proiektu bat, eta, bueno, proiektu hortan erten duen plangintza segitzen dugu, eta hor da markazion bat iten dena, atretzen duena saltzeko, ez? Eta ari gara orain markatzen hori, aztanen, bueno, pues, pinoa, badugu pino mota bat, pino larizioa ditzen dena, eri dago, zenbait lekuten ez zitzaion tokatzen orain moztea, baina moztu behar dugu, prozesua itzinetu behar dugu, zeren aida, bueno, egurra aida xutik usteltzen, eta aida balorea handi galtzen. Orden, pues, bueno, aurten pinoa nahi gara markatzen, Abeto Douglas eta pino, oida aurtengo plana, oida dugune baztanen, bai. Holaxe, ikusten dugu azkenean bauzuela lan desente, mila afera suertatzen dire, eta azkenean garantzitsua da bai errekak eta bai basoak eta natura zaintzea, hori da zuen lanetako bat. Eskerrek eman garra, zalpen hauek emateagatik, eta ongi segi bitartean, mila esker. Bale, zuei, arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan gartzainen gaude, eta gurekin Jon Elizetxe dugu, badakizue, gartzain aski herripollita, eta bertan Ualdeko baserria kokatzen da, eta baserritik zer izaten dire gauzariko berena, bertako produktuak. Bai Jonek eta Maia Iturririak, bien artean erabaki zuten lehen sektoretik bizitzea eta ekologikoan kalitatezko produktuak ekoiztea, eta hementxe ikusten du Jonez, zure bizkarrean atzekaldean, ardilak eta bildotxak eta olako paraje hauetan gustu ematen du esan, eguzkiak berotzen du elikan ere, eta esaten nuen azken fina badakigu ez,
altxor bat dugula bertan ez, bertako lurrak, bertako arrazak, bertako hazienda, eta zuek horreri eutsi egiten diozu ez. Bai, lehen aipetu duzun bezala, gure idea zen lehenbiziko sektoretik eta herrien berian bizitu alizetea. Pixka bat lehendik hartu dugun baserriekin segitu, berritu eta gaurko egunera pixka bat egokitzea ez. Eta bai, eierran gaur bezalako egunekin bereziki negue balimeda ere, hain goxo eta kanpoan hola egon alizetea, eierran gauze ederra da, dudik ez. Bai. Hori da, azkenean zuek saiatzen zarete ahalik eta hobekien, zuen haziendarekin kalitatezko produktuak ekoiztea, ekologikoan, eta azkenean guzti horren sortedunak konsumitzaile gara, ez? Gaur egunean badakigu izugarrizko garrantzia duela zer agotekan sartzen dugun, zer jaten dugun, eta hori baldin bada bertakoa, zirkuitu kilometro zero deitzen den hori, eta parte ekologikoan, dana biribildua dago, eta hori kontsumitzaileok baloratzen dugu, eta zuek hori ikusten duzu ez? Bai, gure idurikoz, arras importantia da ez bakarrik kontsumitzailei beire, baizik eta gure inguruei beire ze nekazaritza mota egiten denez. Azkenean, guk kontsumitzen dugunek badu ondorio bat, eta horrek ondorio bat dudigabe baserritarrengan edo produktorengan, eta badu ondorio bat ere inguruetan, ez? Herrietan jendia bizitzia, eta inguruokek diren bezain ederrak segitzea, baina baitere inguru sano batzuk eta zaindu batzuk idukitzea, ez? Eta bai, aipetu duzun bezala, gure idurikoz, gure apostu izan zen ekologikoa zertifikadoangatik edo agiriengatik, baina apostu dudigabe izan behar du ahalik eta hurbilekoena eta ahalik eta produktoik sanoenak kontsumitzea, eta azkenean hurbilekoak berak bermatzen baitu zaultzeak norek nola egiten duen lanian badakizule horrek ere bermatzen duelakoz modu betian bere laniteko modue eta bere produzitzeko modua dudigabe. Orain dela urte batzuk bazirudien, lehen sektorean sartzen zena, buru belarri sartu hartzela, hartu arraza bat edo hartu azpi sektore bat, eta horretan kantitate handia sartu eta egurra esaten den bezala. Eta ikusten dugu gurpila buelta ematen ari duela berriz ere, helen dela urte asko, gure baserrietan azkenean izaten zuten askotan, hazienda desberdin, ez, pixko bat diversifikatzen zuten, eta diversifikazio horrekin aurrera ateratzen ziren. Zuen kasuan ere horrela da, ez, azkenean zuek nahi duzue ekoizten duzuen hori, ez bakarrik azpi sektore konkretu batera, baizik eta zuek produktuak eskaintzen dituzuena ekologikoan azkenean da, ez, alde batetik bildotxak hor ikusten dugunak, bestetik ere aretzeak, bestetik ere, zaldikotik heldu direnak, ere ez, eta guendikan beste aurrera pauso bat, beste produktu, azpi produktu batekin ere jarraitzeko asmoa duzu, ez? Hori da azkenan zuek bilatzen duzuena pixka bat, ez? Bai, gure idurikoz, ez da igual hainbertze, zuk asmenten erranduzun bezala, manda sektore unten alako intensifikazio prozesu bet, eta hori ez da kasualidadez izan, ez? Hor badaude asteko interes ekonomikoa handiek, sisteman ekonomikoa berak, eta interesa da, dudik gabe, jendeak ahalik eta gehien dependitu dezan, pensu produktoretaz, dependitu dezan fertilizante produktoretaz, eta dependitu dezan banatzaile katea handien eskuetaik pasatzeko, gaur egun pasatzen dena Mercadona eta olako guziekin, ez? Orduen, kuside ere, orai dela urte haunitz, hoi dela, bai diru laguntzez eta bai seguraski ere laudorioz indertu zen nekazaritza ere duet, eta horrek kriston ondorioak izentuela gure sektorian eta dudik ez, oiniken gehiago eskualde honetan. Azkenian asesoriak eta denak aiziren nekazari erraten bihartuz hazienda gehiago patu, kuadra onditu behar duzu, alako makinekarri behar duzu, eta alako batean poliki ohartzen nahi gara horrek karri duela alde batetik sektorian kasik desagerpena, gutxi betzu gelditu dire, geroz eta intensiboago, baina aparte horrek badauzke ondorio batzuk gure herrietan, ingurunean ere badauke bere ondorioa, eta dudik gabe animali klasietan, eta bizi estiloan eta produktuetan berian ere bai. Eta dudik gabe, hemendik aitzinera, uste dut, bai konsumitzaileak eta bai nekazalgo sektorian nahi garen haunitz ere, hartzen hasi garela, importantea dela alde neurrien,
eta alik eta gehien kate horietaik atra, intensibotik pixke bat urrundu eta alik eta gehiena zentratzea kalidadezko produktuak produzitzera, ez? Gure kasuen bedere garbi ginuen, baldin eta sektore unten segitu nahi balin begin nuen, gure nahia zen, asmentan aipetu dugun bezala, kalidadezko produktuak eskaini gure bezeruei eta inguruko jendiai, gero nendako ere bai, dudik gabe, herrien bizi eta ingurue pixke bat zaintzia, eztala. Eta hoi apostoi garbi izenta, erranduzun bezala, ekologikora pasatu ginuen esplotazio guztia, eta gaur den egunean, alaxen da, diversifikatu edo lengo baserrietan izaten zen bezala, hazienda klase guztiek baitugu behiak, eta orden iten dugu aratxen salmenta zuzena, lotetan, baitugu behorrak ere bai, abriak, eta egiten dugu potxuan edo motxalan salmenta zuzena ere bai, lotetan ere bai. Eta bildotxak ere bai, ikusten zen bezala, bildotxak ere egiten dugu, horiek zuzenean saldu. Eta orai bertze pausuet gehiago eta manei izen dugu, eta berriki hasi gara Hautsitxiko Ramonekin bere gaznateian gaznakiten, ikesten bereziki, baino gazna ekologikoa iteko ideakin, eta hortan hasi gara. Eta baitere, orai hasi behar dugu iten txilindrona potietan, Aldudeko kooperatiban, orai hasiko gara probatzen, ja zer gise saltzen den, eta kusiko du, pixke bat probatzen gauze guztietaik, bai. Eta hitz gakoa esan duzu ez, salmenta zuzena, ez? Horrek ere, azkenean bai konsumitzaileentzat eta bai ekoizlearentzat, berasten du, ez? Zirkuituri harreman zuzena da, ekoizle eta konsumitzaileen artean, eta zer hobekio harreman zuzen horretan aberastea, esperientzia horretaz ere, ez? Nahi dut esan azkenean konsumitzaileentzat ez dago zapoita horik, ez? Ekoizlearekin tratuan aritzea edo ekoizleetik eskutik produktuak erostea, ez? Bai, dudik gabe, azkenean kontsumitzaileak egiten duzun harremana arrasi importantia da, eta hor sortzen da halako konfiantza bat, eta bai guretako saltzeko, baina bai beretako erosteko tenorian ere jakitea nor garen, non gauden, eta nola lan egiten dugun, arras importantia da, ez? Eta dudik gabe, hoi da pixke bat gure oinarrietako bat, salmenta zuzena inalizetia, azkenean kusten dugulekoz sektore unten gertatzen dena dela, produktoriak nekazariek asunten arrasetekin murritzetuztela edo arras prezio txailetan saltzen dituztela beren produktuak, kasunten beren haziendak, eta gero halako batean kusten duguleik berdintzait arategietara gaten balime gara edo supermerkatuetara eta hola, prezioak kusten dugu segitzen dutela goiti, ez? Eta bildotxak eta aratxak eta berriz dauzi, hori dela kasi 30 urteko prezioetan. Orduan hor badago, nonbait ere kusten dugu, etekinek atralizetekotan, gure kasuan bedere garbi ginoen, salmenta zuzenan aldeko apostoin bar ginuela, gero eskatzen du lan bat, dudik gabe, bihartuzu biletu bezeruak, landu bar duzu, baina egerran gerora merexi du. Bai. Zer honek izten duzu zirkuitu osoa, eta zirkuitu horretan, badakigu, bildotxa belagailean egotetik, konsumitzaileari saltzea, prozesu bat badagoela hor, bezeroekin kontaktuan, baina baita ere, bildotxori edo azindori hiltegitik pasa behar da, ez? Ez dela da nahi erreza eta segidan rirra egiten den hori, ez? Prozesu ez egiten duzu ez, hiltegi aldetik handa nola antolatzen zareten? Bai, azkenean gerran sektore honendako klabea da hiltegi bera eta pusketzegela izetia ere, bai. Eta gure kasuen baztanen eta gure eskualdean dako hemen txen daukegu iruiten loizu hiltegie, eta gerran hoi erran bezala guziz klabea da guk iten dugun salmentan dako. Baina, gure iduriko ziltegien maten duen zerbitzia arras importantea da ez bakarrik salmenta zuzena nahi dugun nekazari edo laborarien dako, baizik eta baitere partikularra unitzek gaten altuztelakoz beren haziendak garat hil eta pusketzera, harakinen dako beren dako ere zerbitzu bet bada, eta gure idurikoz arras importantea, eta gainera pusketzegela inezoztik, beri hortan haziendagan hil, pusketu eta enbasatu eta prestatu eta tralizetia zuzenean konsumitzaile gateko eta hoi
etxetik 2 kilometro izatea, dudik gabe kasik privilegio bat ere erraten alko nuke bai. Horrela da, eta bukatzen joateko, zuen produktu horiek ezagit, ze punturaino, ze loteak izaten dire, ezagit, zenen da, batzu lote txikiago nahi dutena, baten batek esaten aldu behar dula, ezagit, aretze ardi bat, edo dena delakoa, nola izaten da pixka? Bai, guk normalian, bai aratxeak eta bai potruak edo moixalak saltzen dugu 8 kiloko lotietan. Orden horiek izaten dute deneta pixkat xerrak direla, aragi xeatue, azpixune, txuletak, gisetzekoa, saldaitekoa eta denetaik. Hola pakete txailetan iten dugu, normalian 400-500 gramon bueltan, erte bateko 4 xerra sartu eta gutxian bildu eta ja horrekin pakete bat inez ez. Eta holako bat, denetai puxke bat inez 8 kilo hartio. Bildotzen kasuen, maten dugu aukera bildotsak igual 4 pusketan, osoa gateko, edo modu desberdinetan iteko, oia zuzenean solastu barrezeten gara interesa daukenakin. Eta aukera egon, normalian jendeak ez dako eskatzen, bani zerdakin laurden bat dela edo erdi bet dela, baina aukera dudik gabe solasteko, azkenean guri aski dakute guri deitzea, eta gu edo zer gauzen dako solasteko prest doike. Osongi, zuek segizue martxa honean zebiltzate, eta danon hobe berriz ari zarete azkenean lanean zuk duzun bezala. Ez da aski konsumitzailea eta koizlea, baizik eta ingurunea udana mantentzen eta inpoiet izaten, zuek ere zuen eskua botatzen duzue, bitartean eskarrak eman, Jon, azalpen hauek emateagatik, eta ongi segi, eta istantenez jendeak aukera izanen dugu, bai txilintrona probatzeko, bai zuen gasna berriak ere, oseak aurrera, eutxi. Bai, esker mile, eta aitzintxago probatzeko aukera dugulek egin gara, dudik gabe. Bai, ze bizkor. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.